Bai. Bueno, gaur auzitegi gorenak De Miguel kasua bezala ezagutua izan denarekiko haren inguruan uste dugu, ba bueno, hor nolabait egiaztatuta geratzen dela, ba orain arte bagenekiena, ez? Eta lehen instantzian ba ja bazeuden kondena batzuk eta kondena horiek ba nolabait berrestera etorri da auzitegi gorenaren gaurko erabaki hau. Horren ostean uste dugu ba frogatutzat eta berretsitzat ematen direla ba bizpairu kontu. Alde batetik hemen sare bat, trama bat, ustelkeria trama bat eratua egon dela alderdi jeltzalearen, PNV-ren ba bueno, zirkulu edo gune dirigenteetan, zuzendaritza guneetan, zuzendaritzako kideak izan direnek osatutako trama batetaz ari gara, eta sare horrek nolabait esleipen publikoak eta kontratu publikoak manipulatu izan dituela hortik ba, komisio ilegalak jasotzeko, eta nolabait hortik ba, bueno, ba, norbere ez, posizio ekonomikoak edo bueno, aberazteko nolabaiteko ba, komisioak jaso izan direla. Horren aurrean Euskal Herria Bildutik esan nahi duguna da, bueno, edo azpimarratu nahi ditugu hiruzpalau kontu, ez? Oso larria iruditzen zaigu, salagarria iruditzen zaigu, lehen instantzian kondena egon arren urte guzti hauetan pertsona horrek Eusko Jaurlaritzarekin lotura zuzenak dituen enpresa publikoan ba, bere ardurak izaten jarraitu duelako. Horrek erakusten du nolabait ba, PNV-ren onarpena halako praktikekiko, ez? Bestela ba, lehen unetik ba, bueno, alboratua edo baztertua izango zen eta ez da hala izan. Gertakari hauek argi uzten dute ere ba, pertsona honek ba, bueno, bere alderdiarentzat o beretzat ba, bueno, nolabaiteko kontratu publikoetaz eta jabetu izanak horrek izan duela ba, bueno, alderdiaren aldetik ba, bueno, onarpen bat. Ez da kasu isolatu bat, ez da sagarrustel bat otarre batean izan. Uste dugu ba, gauzak egiteko, politika ulertzeko modu oso batetaz ari garela, modus operandi oso batetaz ari garela. Eta ba, errepikatzen dugu, PNV-ren aldetik nolabaiteko onarpena, nolabaiteko kondeszendentzia izan duten ariketetaz ari gara, eta honek uste dugu ba, behar duela ba, PNV-ren aldetik ere ba, salaketa irmo bat, eta ba, bueno, ez orain arte ba, bueno, mantendu izan duen epelkerietatik haratago posizionamentu argi bat guzti honekiko.